Kaixo, errehabilitazio zerbitzutik gatoz, pauta batzuk ematera ingresatuta zaudeten bitartean aktibo mantentzeko. Oso garrantzitsua da ariketa guztiak minik eta fatigarik gabe egitea. Ariketaren bat ezin badugu egin, hurrengora pasatuko gara. Ez egin ariketak zirugiaren bat izan baduzu, abdominala edo frakturaren bat, eta zalantzan bazaude, ez egin aurretik galdetu barik. Eserita egoteko gomendioa baduzu, ariketa hauek egin. Banatu pixkat bizkarra ulkitik eta zuzen mantendu. Oinak apur bat aurreratuta, horkatila gora eta bera tolestu. 1, 2, 3, 4, 5. Eserita, belaun bat luzatu, posizioa pixkat mantendu, hasierako poziziora bueltatu eta pixkat atzerago eraman. 1, 2, 3, 4, eta 5. Eserita, belaunetako bat igo, oina lurretik altxatuz. 1, 2, 3, 4, 5. Eserita, eskuak aulkiaren euskarrietan jarriz, hankekin eta besoekin indarra eginez gorantz bultzatu. 1, 2, 3, 4, eta 5. Eserita, besoak luzatu, eskuak heldu eta gorantz eraman, poliki jaitsi. 1, 2, 3, 4, eta 5. Besoak gurutze baten moduan zabaldu eta buru gainean txalo bat egin. Poliki jaitsi. 1, 2, 3, 4, 5. Besoak lepoaren atzekaldera eraman,
poliki jeitsi eta bizkarrerantz eraman. 1, 2, 3, 4, 5. Eskuak itxi, ukabila eginez 5 segundo mantendu eta zabaldu. 1, 2, 3, 4, 5. Eserita, sorbaldak belarrietarantz hurbilduko ditugu. Eta hasierako posiziora bueltatu. 1, 2, 3, 4, 5. Eserita, lepoa alde batera eta bestera mugituko dugu. 1, 2, 3, 4 eta 5. Denbora luzez eserita egongo bazara, ez gurutzatu hankak. Eta tarteka, altxa itzazu pixka bat. Eta bukatzeko, altxatzeko baimena badugu oso garrantzitsua da erorketak saihestea. Horretarako, 3 gauza kontutan hartuko ditugu. 1, zapata itxiak erabili. 2, jaiki poliki-poliki. Eta 3, bai gelatan eta komuneko heldulekuak erabili.